mila esker gaur ere gurekin etortzeagatik. Atzokoan, atzoko eguna izan zen gure aktibitate eta erronken erakusleioa, eta gaur aldiz, etorri zaizkigun komite asesorreko espertoak, aber zer nola egiten ditugun gauzak esplikatuko dizkigute. Horretarako gurekin daukagu Joaquin Nieto, gero aurkeztuko dut, Jesús Martínez Linares, Izmael Aznar eta Jesús Alkezar. Jarri zait, te puedes poner primera fila, eh? Orduan, azteko, Joaquin Nieto, es exdirector de la Oficina de la Organización Internacional de Trabajo en España y co-coordinador del Grupo de Expertos de la Asamblea Ciudadana para el Clima. Cuando quieras. Gracias. Es que ricasco. Egunon. Es un privilegio participar en este proceso, en este etorkizuna eraikiz, en este proceso de construcción de futuro, en una iniciativa tan interesante como la que estáis llevando a cabo desde una institución tan singular como es una Diputación Provincial Vasca y en particular la Diputación Provincial de Gipuzkoa. Es una institución bastante, un tipo de institución bastante singular, la que os da un mandato y unas responsabilidades también singulares y unas posibilidades de acción que creo que os debemos felicitar por cómo la estáis articulando. Es muy diferente de lo que se hacía hace 15 años, 10 años incluso, y está acoplado a nuestro tiempo. Entonces, mi primera felicitación es por el enfoque que estamos viviendo estos días y que hacéis de este proceso de construcción de futuro. Es un enfoque que tiene en cuenta las diversas dimensiones. O sea, no es solo la dimensión medioambiental, sino que hay otras dimensiones relacionadas. Obviamente es la dimensión económica y la dimensión social, aunque no son las únicas. Me gusta hablar de dimensiones y no de pilares, porque en realidad la interacción entre unas y otras es enorme. Interakzioa oso handia baita, badaude dimensiotikoak, agertu izan direnak hitzaldietan, eta baita dimentsio kulturalak ere, adibidez, gaur goizean bizi izan duguna, horiek ere garrantzitsuak dira. Atzoko bideoan ere ikusi egin zen hitzak eta eraldaketak, eta hori gertatu baita bai Euskadin, bai Gipuzkoan bereziki. Beraz, garrantzitsua da horri guztiari heltzea, baita ingurumenari ere, eta dimentsio horiek guztiak kontuan hartuz. Ni neu mundu obrerotik nator, borroka obrerotik, baita Frankoren aurkako borrokatik ere, adinagatik hori tokatu baitzait, eta demokraziaren aurretik hortan ibili nintzen geroago, lanean aritu naiz ikusten langileek nola defendatu zitzaketen beraien eskubideak eta lagundu egin dut ingurumen dimentsioa sar zedin lanaren munduan eta bai bestelako dimentsioak ere sartzeko agenda klimatikoan. Urte luzeak egon naiz negoziazio klimatikoetan, nazioartean eta baita ere agenda horiek guztiak erlazionatzen. Defendatu dudan ikuspegia, hain zuzen ere, trantsizio justuarena da, gero arituko naiz horretaz. Trantsizioa zari garela, badago beste bertute bat, hemen ikusi dudana, etorkizuna eraikiz ekimenaren barruan. Hain zuzen ere, planteamendua ikuspegi dinamiko bat da. Aldatzen ari den mundu honetan, garai aldatzen ari zaigun honetan. Eta aldaketa horren definizioa
makro joera bat da, adibidez, ingurumenarena. Eraldaketa edo trantsizio energetiko hori. Ezinbestekoa delako, klima aldaketa hori saihesteko, eta noski kolapso sozioambientala ez dadin iritsi gure zibilizaziora. Eta hori azaltzen duen faktoretako bat, hori da, baina badaude beste batzuk, noski aldaketa teknologikoa. Jende askorentzat oinarrizkoena da, eta bai, oso garrantzitsua da. Digitalizazioa hor dago, eta gure mundua eraldatzen ari da, eta nola lan egiten dugun, produzitzen, kontsumitzen, eta erlazionatzen. Oso azkar gertatzen ari da hori mundu global honetan, eta horrek esan nahi du, ez dela beste iraultza industrial bat, aizik eta oso iraultza berezi bat. Makrojoera bi hoiek kontuan hartuz, trantsizio energetikoarekin eta ekologikoarekin, eraldaketa digitala ere kontuan hartuz, badaude beste batzuk garrantzitsuak direnak ere. Emakumeen eskubideak, alegia genero ikuspegiaren aldaketa hori, gizartea egiten ari dena, eta iraultzailea da. 10.000 urte hauetan gure zibilizazioan ez baita horrelakorik gertatu. Emakumeak beti egon dira menpean eta ezetz esan dute. Noski, eskubide osoa daukate, dagokien rola bizitzeko diskriminaziorik gabe eta aukera guztiak edukitzeko. Eta jarraitzeko, orain arte ere, ari zareten rol hori mantentzen. Ikusi ditugu, entzun ditugu hitzaldiak ingurumen zuzendariarena, mugikortasun diputatuarena, zoragarria izan zen zuek hori ikustea. Hori baita, besteok bezala daukazuten rola. Eraldaketa ikaragarria da, mundua aldatzen ari da, eta kontuan eduki behar dugu. Aldaketa demografikoak ere hor ditugu, eragina handikoak dira, beste gizarte batzuetan, Europan, eta baita hemen ere, ikusten da jende gehiago hiltzen dela jaio baino. Afrikako Subsaharan alderantziz da, eta han bikoiztu egingo da biztanleria. Horretaz gain, nazioarteko gatazkak daude, desplazamendu klimatikoak, eta horre guztiak eragina dauka mugimendu migratorioetan. Gaur egun bikoiztu egin da konparatzen baldin badugu mende hasierarekin, eta 10-15 urte pasatzen direnean, bikoiztu egingo da berriz ere. Orain ira 300 milioi ditugu desplazatzen, eta berehala 500 izango dira. Naiz eta migrazioak gizadiaren historiaren barruan egon bada ere, ba, jende asko da, eta hori guztia noski kontuan hartu behar da. Beraz, jorratzen ari garen gai hau, testu inguru horretan dago, eta aldaketak dira nagusi oso ondo egiten ari zarete, eta gainera hor dugu pandemia ondoko garaia. Pandemia, oraindik ere, baina prozesua susperraldian dago, jada. Hartan, giltzarri da nola jokatzen dugun, zeren susperraldi hori oso aukera ona izan daiteke, baina gauzak nola egiten diren. Zalantzarik gabe, horrelako kongresuak lagungarri dira, pentsamendua antolatzeko, ekintza ere era kolaboratiboan antolatzeko, eta hori guztia ulertzeko. Eta azken finean aukera bat da mundu hau, eszenario hau berreraikitzeko. Talde honetan, tira beste talde batzuetan, beste gauza batzuei buruz hitz egingo dute. Dimentsio sozialaz, adibidez, edo nola mantendu eta hobetu ongizatearen estatua. Atzoko hitzaldian, zientziaren hitzaldian, berak aipatu zituen hainbat mehatxu. Zer gertatuko da ongizatearen estatuarekin, behar bada ikuspegia bestelakoa da. Zer egin behar dugu ongizatearen estatua mantentzeko, sendotzeko, hori baita alde batetik bizikidetza eta kontratu soziala bermatzen duen zer bat, baizik eta giltzarri mundu mailan izango dugun kontratu sozial hori, dena bideratzeko. Ez dakit joera bat den, baliteke baietz, baina testu ingurua hortxe dago, desberdintasuna, handia baita. Dena den hemen, ingurumenaz jardungo dugu.
Egia esan, harrigarria da, zer nolako ekintza hildo dauden, zenbat jomuga, zenbat neurri, zenbat ekintza, azken finean, naiz eta Gipuzkoa garrantzitsua izan, eta dinamikoa, txikia eta horregatik da harrigarria. Hildo horretan, zorionak esan behar dizuegu, eta ingurumenarekin konpromisoa duen edo zeinek atzera begira begiratzen badu, atzera begira jartzen bada, eta orain kontuan hartzen badu nola ari zareten, zer implikazio daukazuen, erakundeen artean nola ari zareten hori dena gauzatzeko, ba, esango luke zorionak lehenik eta behin hori merezi duzuelako. Eta bereziki, badira hainbat gai, nabarmentzeko modukoak, esate baterako energiaren esparruan, zer ekimen dagoen hor, energia komunitateena eta kooperatibena. Komunitate hoiek ekimen desberdin bat dira, espazio publikoetan, udalerrietakoetan, zeren jartzen dira hain zuzen ere besteon zerbitzura energia berriztagarriak instalatzeko autokontsumo prozesuetan eta energia banatuko prozesuetan. Era horretan pertsona hoiek, kooperatibak horretan ari dira eta familietan ere autokontsumoa lortuko dute ba, 2.000-3.000 euroko inbertsioekin. Eta azken finean prezio horiek oso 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 interesgarriak dira. Batez ere garaiotan ikusita nolako prezioak ditugun elektrizitatean eta egia esan aurrera egingo balu oso eredu ona da. Gaina interes bikoitza du eredu horrek. Ekarpen honenetako bat azken finean aldaketa hau, klima aldaketa hau gertatzeko, ez da bakarrik energia berriztagarriak sortzea, baizik eta modu banatuan eta autokontsumoz. Arazoa ez da energia iturria bakarrik, baizik eta murriztu egin behar dela energia kontsumoa, aurreztu egin behar da eta hurbildu behar diegu kontsumoa behar dutenei. Beraz, bi ekimen horiek, enpresentzat eta etxeentzat, gauza izan daitezke eredu izateko Euskadi osorako, Espainia osorako eta Europa osorako. Beraz, bada hor gai bat, atzo aipatu zenituztenetako bat, oso oso indarra handia daukaten daukana. Esan zenuten hasi berria dela, baina potentzia handia du, eta zalantzarik gabe nonbait azaldu behar badet zer egiten ari den hortik eta nola hori izango da. Energia komunitateak eta kooperatibak. Horrez gain, harritu egin ninduen, eta aipatu egingo dut hemen, nolako alegina egiten ari zareten garraio publikorako. Zer kontzientzia handia dagoen alegina egin behar dela, hobeto antolatzeko garraio publikoa, denek herritar guztiek erabil dezaten eta erresteko herritar guztiek erabiltzeko aukera hori. Eta garraioaren baldintzak egokiak izatea. Ikuspegi osoa oso interesgarria iruditu zitzaidan, oso kompletoa zelako, sozialari, alde sozialari begiratu zitzaion, ingurumenari, klimatikoari, emaitzak aipatu zenituztenean, isurketen murrizketa handiena, hortik zetorren, garraiotik hain zuzen ere, eta ez da berez gertatu den zerbait, baizik eta asko pentsatu den eta erabaki den ekintza batetik. Eta aldundiak hor badu eskumena eta beraz gaitasuna du hori dena garatzeko. Hortaz, zorionak zentzu horretan ere eredua izan da Gipuzkoako Foru Aldundia egiten ari dena eta beste organismo askok ere egin dezakete hirietan, herrietan, behar bada zailagoa izango da. Zeren azken finean hemen lurralde honetan herriak nahiko integratuta daude eta hurbil xamar. Ez da hiri handi batean bezain erresa,
baina azken finean herriak handiak dira eta elkarren artean harremana handia dago. Baldintzak hor dituzue eta aprobetxatu egin dituzue. Galdetu nuen lantokietarako garraioaz, eta badakit garraio publikoak horren 80% konpontzen duela, baina 20% hori gainerakoa konpondu egin behar da. Beraz, xehetasunaz lan egin behar da horretarako, eta baita ezagutu ere zer gertatzen den, ze desplazamendu egiten diren jardura bakoitzaren arabera. Eta garrantzitsuenetako bat lanera joateko garraioa da, desplazamendua. Orain ez da egunero, zeren urrutiko lana badaukagu orain ere, hori ere interesgarria da, baina ia egunero pertsonek desplazatu egin behar dute bitan edo gehiagotan lanera joateko. Eta hori ere kontuan hartu behar dira. Ikusi egin behar da, beraz, nola hobetu den gaitasun hori, ibilbide horiek garraio publikoz egin daitezen, eta ez, hain zuzen ere, garraio bide pribatuekin, edo behintzat bideak eman horretarako, beraz, badago hobetzeko tarte bat, eta seguruena lortuko duzue zuen esperientziak aukera onak ematen dituelako. Osagarri izango da, beste eremu batzuekin, eta ziur nago oso interesgarria izango dela. Dena den zer gertatzen da sektore pribatuarekin, elektrifikazioarekin, horrelako gaiekin zer egingo da, batez ere diputazioaren eskumena ez direlako. Edo nola ere gogoan daukazue, ziur nago, eta horri ekingo diozue. Bestalde, iruditzen zait, aurrerapen handiak egin dituzuela hondakinen berreskuratzean, gaikako bilketan, herritarren partaidetzan, egia da, dena den, gatazka batetik datorrela hau ere, gauza askotan gertatu den bezala, gatazka baten emaitza da, eta horrek esan nahi du, herritarrak eta gizartea bizirik dagoela, aktiboa dela, eta horrek eraman dituela agintari politikoak zerbait egitera. Zerbait esan behar diegu herritarrei, zerbait proposatu behar diegu, eta zuzendariak aipatu bezala, gauza batek beste bat ekartzen du. Sakontzen baldin baduzu eta arduraz jokatzen baldin baduzu zure legegintzaldian, azkenean programa oso kompletoa da ingurumenaren alorrean. Badakit sentsibilizazio garrantzitsua eta berezia dagoela hondakinetan, eta horren ondorioz politikak ere oso garrantzitsua dela hondakinak bildu, gaika bildu eta berreskuratzeko, ez? Eguneko horiek esan bezala, beste lurralde batzuekin konparatuz asko zobea da, eta gogoan eduki behar dugu aurrerapen hori gertatu dela. Badaude, atentzia handia eman zidaten beste gai batzuk, eta hor daude adierazleak ere. Ezin dira politika onak egin, ezin dira emaitza egokiak lortu adierazlerik gabe. Zeren adierazlek adierazi handizuzen ere egiten dute zerari garen ondo egiten eta zer ez. Eta haiek dakarte gainera herritarrekiko konpromisoa. Gaur egun administrazioetan plan eta programa ugari daude, baina ez daude adierazle egoki ez beteta. Emaitzak ikusteko eta emaitzak aztertzeko baita herritarrei kontuak emateko ere. Ezin izan nituen ezaugarri guztiak ikusi, baina egon badago adierazlei buruzko kapitulu bat indarra handikoa antza eta nabarmentzeko modukoa da. Gero behar bada jakin dezakegu nola ari den funtzionatzen, ea adierazle guztiak garaiz dabiltzan, ea herritarrek badakiten, ea barruan eta kanpoan kontuak ematen ari diren, eta horrek balantzerik dakarren edo ez. Hori guztiak egiten ari bazarete, ederki, eta ez bada ala, bada gai osagarri bat. Eta horixe, humiltasun osoz, gomendatuko nizueke ustiatzeko adierazleen kontua indarra handia dutelako. Hori da arrakastaren gakoa.
iradokizunetan sartu nahi zen, ez, aipatu dut lantokietara joateko garraio bideena, eta ekonomia zirkularraren kasuan gogoeta egin nahi nuke. Batzuetan, maizegi, seguruena, ekonomia zirkularra ondakin bihurtzen dira eta askoz gehiago da ekonomia zirkularra. Badakit, azken batean, administrazioak, ez Gipuzkoako Aldundia bakarrik, badakit, administrazioi gelditzen zaien eskumena da, zer egin zabor industrialarekin eta herritarren zaborrarekin. Eta lehenbizi begiratu behar da hondakin gisa eta ikusi nola kudeatu. Ez baita hori irtenbide perfekturik, ez dago inoiz irtenbide onenik. Hala ere, gertatzen da. Ezin direla sartu beste prozesu horretan diseinuan, hasteko eta behin, eta jarraitzeko prozesu industrialetan, adibidez. Edota nolako prozesuak dauden salerosketan horrek sortzen dituelako hondakinak. Ezin duzue erabaki nola ontziratu produktuak edo erabili eta botatzeko ontziez. Ez dituzue eraikuntza obrak diseinatzen, ez da makinak ere, ez Gipuzkoan egiten direnak, ez kanpoan egiten direnak, zeren gehienak kanpoan egiten dira eta erosten dira hemen erabiltzeko. Unibertso reala da hori, ekonomia zirkularraren unibertso reala eta zuen eskuetatik kanpo dago. Naiz eta zuek eskumen horiek ez eduki, eduki zenezaketenak hor egon berko lirateke, zeren Gipuzkoan bai, zerbait produzitu egiten da. Eremu industrial garrantzitsua da, munduan zehar duela 300 eta piko urte eskopetak egiten ziren hemen. Eta funtzionatu egiten zuten, hain zuzen ere teknologikoki zaila izan da ere. Alegia, badago tradizio bat hemen, probintzia honetan, eta hortxe duzue, beraz, ereduak egon badaude ikusi behar da, diseinutik abiatuta, prozesuetara pasata eta hondakinen tratamenduetara pasata, ba, ekonomia zirkularraz jardun behar da. Baina garrantzitsua da hori, ekonomia zirkularra zabalagoa da. Atzo Naturklima zentroa ikusi genuen, oso ondo dago, zorionak horregatik ere, eta hainbat proiekturen berri eman ziguten. Horietako bat zoragarria zen, aurkezpena bera ere bikaina izan zen, hor zegoen neskak aurkeztu zigun, eta birziklatzeaz aritu zitzaigun kafe kapsulak birziklatzeari buruz. Duela 15 urte noski horrelako kapsularik ez zegoen eta orain egokitu zaigu alegintzea lan horretan. Azken finean irtenbide horiek teknologiaren bidez konpontzen ari gara eta produktu horiek berez berriak ez direnak, baina kudeatu egin behar dira. Noski, agian Naturklimak hori konpondu beharko du, baina pentsatu behar dugu, bereziki plastikoaren munduan, nola jokatu, ikusitan nolako arazoa den. Benetan egiten den plastiko guztia eta merkatuan sartzen den guztia onargarria da edo ez da onargarria. Noski, hori ere ekonomia zirkularraren barruan dago. Begira zabaldu behar dugu, ez bakarrik hondakinen tratamenduei begiratuz. Berdin, lagundu egin behar da berrerabiltzen, berreskuratzen. Birziklatzea, bera baino lehenago. Azken finean hor ere hierarkia bat behar da. Hobe da murriztea, hobe da berrerabiltzea. Eta noski hobe da berrerabiltzea adibidez birziklatzea baino. Hierarkia horri eutsi egin behar diogu eta ekonomia zirkularrean oso argi eduki behar da. Hortik kanpo badaude askoz gai gehiago, osagarri moduan. Adibidez, atzo Naturkliman esan ziguten nola ari diren aztertzen klimaldaketaren inpaktuak Gipuzkoan bertan.
ziur asko horrek arrastoak emango dizkigu ikusteko nola egokitu plan orokor batean, baizik eta egokitzeko neurri zehatzak bideratzeko. Bai, garatzeko gaitasun hau hemen daukazuen planaren barruan oso nabaria da. Esan behar dut, baita ere, nahiz eta diputatua ez dagoen hemen, ekimenetako batzuk, adibidez hidrogeno berdearena, nire ustez gatazkatsuagoak izango direla, ematen duena baino. Eta horrelako ekimenak berdetzat jotzea eztabaidagarriagoa izango dela. Esan egin behar dut, eta esan egiten dizuet. Berriz ere mila esker gonbidatzeagatik eta berriz ere mila esker zuen konpromisoagatik. Gipuzkoako Foru Aldundia bera erakusten ari den konpromisoagatik. Badirudi txikia dela taldea, baina efizientzia handia da. Bestelakoetan ikusitakoen aldean berriz ere eskerrik asko eta hemen utziko dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Joaquín. Orain bigarren ponentearekin hasiko gera. En este caso es Jesús Alquézar, analista. Kasu honetan Jesús Alquézar da, analisi sozioekonomikoa egiten du Europako Batzordean. Bueno, pues me toca hablar después. Bueno, ba, Joaquinen ostean hitza hartzea komplikatua da. Uste dut nik esateko neukana berak esan duela, beraz egokitzapen batzuk egingo ditut eta barkamena eskatzen dizuet aldez aurretik, pixkat nire interbentzioa egokitzen saiatuko naiz eta. Lehenik eta behin, niri hemen balioespen bat egitea egokitu zait, programa ebaluatzea behar bada gehiegi da, ez da, niretzat, hau da, usartegia. Nik zer egiten dut, ba, erozer egin dut, ba, hemen ikusitakoa hausnartu eta programa berez barrutik ez dute ezagutzen, ez? Balioespen justuago egiteko, baina oso gauza negatibo gutxi dauzkat esateko eta behar bada, bueno, ba, pelota izan naiteke, ez da? Datorren urtean ere hemen egoteko, baina lan dabe, planteatu diren erronkak baliotxi nahi ditut, eta ahulguneak eta indarguneak analizatu baino pixkat faltan bota ditudan gauzei buruz hitz egingo dut. Eta gero behar bada eztabaidan sakondu dezakegu pixka bat gehiago. Nik Europako Batzordean egiten dut lan, beraz nik hor badaukat joera bat, ez da? Eta dena Europako politiken ikuspuntetik ikusten dut. Beraz gaur hemen aurkeztu zaigunak ba, guk derabilgun logika jarraitzen du. Europako Batzordean jorratzen dugun logika jarraitzen du, ez da? Itun berdean, Green Deal horretan aldaketa klimatikoari buruz hitz egiten dugu. Baina badakigu hiru edo lau krisiren aurrean gaude, ezta? Ingurugiro krisiak, aldaketa klimatikoa bat da, baina biodibertsitatearen galdera beste krisi bat da, badaukagu beste bat, kutsadura. Eta gai hau adibidez ez da inbeste jorratu eta hori aurreratzen dizuet, ez da dena laudorioa. Beraz, bai, modu implizituan bai jorratu da aurkezpenetan, baina nik faltan bota dut. Eta laugarren krisia, badakigu batzuetan hiru edo lau krisiri buruz hitz egiten dela, Nazio Batuen erakundean hiru krisiei buruz hitz egiten dute, eta gero baliabiden gehiegizko ustiapenaz ere ari dira, ezta? Eta hori izango litzateke laugarren krisia. Hau da, gehiegizko, baliabiden gehiegizko ustiak eta. Beraz, itun berdeak nahi duena da modu sistemiko eta koherentean erronka hauei aurre egitea eta gauza hauek konpontzea. Eta hori zientziari jarraiki, noski, aldaketa klimatikoa ezin dugu konpondu biodibertsitatea kaltetuz. Monikak oso ondo azaldu du, zerbitzu ekosistemikoak dauzkagu, naturak eskaintzen dizkigunak, eta horiek beharrezkoak dira egokitzapenerako eta paliaziorako. Hau oso puntu positiboa da, askotan politika publikoetan eta Europar Batasunaren baitan bertan ere, politika publikoetan zatiketa bat egiten dugu, hobiak egiten ditugu, nik klima jorratzen dut, eta beste arazo batzuk, kutsadura adibidez, hori beste sail baten ardurapean gelditzen da, ezta? Beraz,
puntu hau niretzat izugarri positiboa izan da. Eta honen arira, eta Europako itun berdearen lehentasun batekin harremanetan dagoena, desberdintasunena, ez da? Trantzizio justua edo bidezkoa horri badaukagu Europako itunean, ez da? Inorratzean ez ustearen kontu hori. Baina uste dut hemen oso modu konkretuan aipatu zirela kontu horiek, adibidez mugikortasuna oso ondo adierazi zen ikuspuntu hori batzuetan, bueno, ba behar bada gure lanaren kontra hariko naiz orain, ez da, baina Europako batzordean askotan hau diskurtzoan gelditzen da, ez da, ez da gero errealitatera pasatzen, ez dago ekimen konkreturik trantzizio ekologikoak ekartzen dituen desberdintasun hauek saihesteko. Eta noan orain abian dauden ekimenetara, badago ikuspuntu estrategiko sistemiko koherente bat, eta hori jeitsi da ekimen konkretuetara. Eta segida ere eman zaio datuetan oinarrituta naturkliman impresio handia eman zidan, oso modu zehatzean azaldu ziguten nola egiten ziren datu klimatikoen jarraipenak eta baita eskualdetan baita. Ni inguru giro sailean ari naiz orain, baina lehen ikerketa arloan nengoen, gai honetan, baina ikerketan, eta nire lankideek esaten zidate, ba oso onak gara modelizazio globalak egiten, baina gero tokira bertara joateko hori zailagoa da. Ba, hemen badaukagu adibide paregabe bat. Eta esan digute baita interesa zegoela, udaletarako edo erakunde lokaletarako, bai, potentziala zegoela, baina enpresentzat baita ere, adibidez, aseguru enpresak. Noski, arrisku klimatikoak ere aseguratu beharra dago, eta badakigu hor utxune bat dagoela edo saltu handia dagoela, ez da, hor dauden arrisku asko ez dira aseguratzen. Eta uholdeak izan ditugu azken egunotan, bueno, nik ez dut hain hurbiletik jarraitu, baina suposatzen dut gastu batzuk ez direla, seguruak ez dituztela barne hartzen, beraz partzuergoetara joan beharko dugu, ez da? Beraz hor badago potentziala, garapen potentziala handia administraziotik haratago doana. Beste zerbait, nik foru aldundiarekin lan egin izan dut, eta ezagutzen nuen, ekonomia zirkularari buruz egiten ari diren guztia, eta oso ondo ari dira, datuak hor daude, eta gustatu zitzaidan, eta Joakinek ere oso ondo azaldu du, gustatu zait, energia komunitate eta kooperatibei buruz egiten ari den lan Europako batzordea, pasaren astean, bertan hasi zen ekimen bati buruz lanean, eguzki energiari buruz, eta sustatu nahi duguna hain zuzen hori da, autokontsumoa eta energia komunitatea, bueno, kooperatibei buruz ez dugu hitz egin, baina uste dut hemen adierazi zizkiguten adibideak oso erabilgarriak izango direla Europako batzordearentzat, eta, bueno, batzartzen garenean aipatuko dut, hemengo eredua uste dute potentziala hor dagoela, kooperatibena, baina hor zerbait bota nuen faltan, autokontsumoa. Bai, energia komunitateak bai, baina autokontsumo ere garrantzitsua, hau da, norberak bere etxean plakak jartzea. Egia da, pisuetan zailagoa dela, baina adibidez bila baten edo baserri baten bizi denarentzat errazagoa da eta herrialde askotan laguntzak daude autokontsumo hori sustatzeko. Indarguneak eta ahulguneak. Bueno, ahulguneak ez hainbeste, baina esan dudan bezala behar bada sakontzea merezi duten gaiak, ez da? Aldaketa klimatikoari egokitzea. Bai, implizituki agertu zen, solasaldian edo eztabaidan, baina ez zitzaion erreferentzia argia egin. Eta badakigu, aldaketa klimatikoari egokitzea, mitigazioaren anai pobrea dela, ez da? COP26an ere, bai, beste helburu haundiagoak jarri nahi ditugu, baina gero badaude hainbat estrategia, ez da, nazioarte mailan, herrialde mailan, tokian, baina gero hori errealitatera ekartzea asko ere komplikatuagoa da, hau da, ze neurri konkretu hartu behar diren, uholden adibidea, interesgarria da.
Noski, bai, urtetan zehar estrategia jarraitu dira, ibaia kontrolpean mantentzeko, baina, noski, ba, behar badaur estrategiak aldatu behar dira, baina Gipuzkoak, bueno, ba, oso populazio trinkoa du, ez da, adibidez, Tolosa bezalako herri bat, ba, nola egin, ez da, edo Errenteria adibidez, ez, nola egin, ez, espazioa izteko ibaiei, ez, dena urbanizatuta badago, baina Belgikan edo Alemanian ere arazo bera gertatu zen, eta hor, biktima gehiago egon ziren, uste dut Nafarroan egon dela biktima bat hemen, baina Belgikan eta Alemanian asko zer larriagoa izan zen, ez da, beraz, hemen naturklimari, bueno, gonbita luzatu aldiogu, ez da, hau sakontzeko. Beste zerbait, guk hemen izan genituen eztabaidetan faltan bota nuen gairen bat, gero, egia da, modu bilateralen hitz egin genuen, baina, noski, hemen prozesu bat egon da, eta oztopoak egon dira, eta posizio hartzeak egon dira, posizio hartze publikoak, beraz, prozesu hau oso ondo ezagutzea errauskailuaren adibidea, uste dut hori paradigmatikoa dela, beraz, oztopo guzti horiek ezagutzea, eta prozesua ezagutzea lagungarria izan daiteke beste eskualde batzuentzat, ez? Igual errauskailu batez, baina ez dakit, beste zerbait garatu nahi badut, adibidez, eguzki esplotazioak, ez? Garatu nahi badut, edo offshore delakoa, ez da, hau da, gure paseo berriaren parean errotak nahi ditugu, haize errotak, nahiz eta energia hori behar, bueno, behar bada hor paseo berrian ez dago nahiko haizerik, ez da, baina bai, leku askotan behar bada dikotomia horiek sortzen dira, oposizio hori eukidezakegu, eta horretarako oso lagungarria izan daiteke prozesua barrutik ondo ezagutzea. Energia berriztagarriak, efizientzia energetikoa ez da inbeste aipatu, ez da, eraikinen zahar berritzean adibidez, ez? Hori zutabea da Europako politiketan, eta Next Generation EU funtsetan ere, ez? Diru asko horretara bideratzen ari gara, eta horri buruz ez nuen gauza askorik entzun. Eta beste zerbait, behar bat ez da arazo bat, baina faltan bota nuen, hau da, lankidetza, erakunde arteko lankidetza, adibidez, udalekin lankidetzak ondo funtzionatzen du, edo arrazoi desberdinak direla tarte, behar bada foru aldundiko ekimen bat udalek ez dute jarraitzen, edo alderantziz, ez da hori askotan gertatzen da. Eta bukatzearen, uste dut ja agortu dudala, eskaini didaten denbora Gipuzkoan, beno, nik Donostiarra naiz, naiz eta Bruselan bizi naizen, orain dela urte asko, Gipuzkoan garen modukoak gara, Gatzipakoak, nonbait, eta uste dut, bueno, behar dugun lanak publizitate gehiago behar duela, ez da uste dut, Erresuma Batukoak bagina, edo Holandakoak, edo Bilbokoak, uste dut, ezagutzera emango genitu duela gauza hauek, ez da, hobeto saldu. Baina gaur goizeko hitzaldia entzun da, gogoeta egin dut. Niretzat hau behar bada zerbait negatiboa zen, baina behar bada ez da inbeste. Ze goizeko hizlaria horri buruz hitz egin du, ez da, esperimentazioari buruz, ez da, saiatzea eta errorea, ez da. Adibidez, baliabideak ez xautzea marketinean. Behar bada horrek esperimentazioa ahalbidetzen du, eta errauskailuaren kontu hori, behar bada, oztopoak oztopo, orain eredua da, ez da, oztopoak egon dira, arazoak egon dira, ez dut banalizatu nahi, baina pixkanaka oztopo horiek gainditu dira, eta bueno, konponbide batera heldu gara, ez, pixkat saiatzen, eta behar bada gehiago ez komunikatzea ez da hain txarra, hau da nire balorazia, eta espero dut, bueno, beranduago ez da bai edatzeko aukera izatea. Jesús, mascarilla. Yo no la toco, o sea. Eskerrik asko, Jesús, mi esker. Eta orain, Jesús Martínez Linares, izango dugu. Jesús Martínez Linares es vicepresidente de Economía. Economía Circularreko lehendakaria, Inspired Committed Leaders Foundationean, eta Klima Limpioren sortzailea dugu. Perfecto, ahí sitio. Y luego, cuando quieras el vídeo, le das aquí... Al lavar, lavar, despacio. Buenos días a todos. Egunon. Creo que mejor si no. Egunon, bai, maska musukorik gabe hobeto, ezta.
Ederto, mila esker, nigan jarri duzuen konfidantza gatik eta egin didazuen harrera gatik. Plazerra da beti Donostiara bueltatzea. Joakinen ostean Jesus hitza hartzea kostatu basaio, ba niri imagina dezakezu, erronka izugarria. Baina ez errepikatzearen eta ikusita gero eztabaidarako denbora izango dugula, ba nik gomendio batzuk aurkeztu nahi dizkizuet, ez? Zientzilaria naiz, aditua naiz, baina horretarako lehenengo aurkezpen honetan zerbaitetan kontzentratu nahiko nuke eta funtsezkoa den zerbaitetan. Hau da, errelatoan. Eta zati teknikoa amairako uzten dugu. Noski, aholkulariok, Jesus, dena irakurri dugu, dosierraren 80 orriak irakurri ditugu. Plazerra izan da, ze Alfonso Zetaren eskua ikusten da hor, baina, bueno, bukaerara heldu gara, beraz, Gibel Solasari egingo diote referentzia, ez da? Eta Gibel Solas horretan oso gauza interesgarri bat agertzen da, eta esaten digute, datuek narratibak ordezkatu dituztela, baina datuak astu egiten dira, baina narratiba gogoan gelditzen zaigu, ezta? Errelatua gogoan gertatzen da zergaitik, ba, pertsona garen aldetik implikatzen gaituztelako eta gure bizipenekin konektatzen dutelako. Beraz, uste dut nik orain errelatuaren ordua heldu zaigula. Errelatoak behar ditugu, errelatoak zientzia eta kontzientzia uztartze aldera, administrazio publikoak eta herritarrak uztartze aldera, komunikatzen ez dena ez da existitzen. Eta gauza asko ondo egiten dituzue, noski. Bai, baina gauza guzti horiek komunikatu beharra dago, hau da, herritarrei kontatu behar zaizkie gauza hauek komunitate bat sortzeko, ez? Eta etorkizun eraikitzeko eta Gibel Solas horretan esaten duzuen bezala, zuen errelatua gurearekin kontrastatzeko deia egiten diguzue eta nik neure errelatuaren berri emango dizuet orduan. Cargando la tri. Pues me apoyo demasiado, ¿no? Lo estamos apoyando demasiado en el planeta. Bueno, ba planetan gehiegi apoiatzen ari gara eta planeta hondatzen ari gara, ezta? Gizakia elefantea bezala sartu da sistema klimatikoan, homo elefantis gara. Eta, bueno, aldaketa klimatikoaren efektu termikoa zein da? Ba, 0.000 Hiroshima bombak botatzea izango litzateke, baina ez urtean, egunean. Eta, bueno, ba, energia estraren ehuneko laurogeita hamairua itxasora doa. Eta homo invernadero deritzona ere bagara, ez da? Piromanoa gara eta erregai fosilak erretzen diar dugu. Eta saturatzen ari gara eta atmosfera saturatzen dugu eta, bueno, atmosferako 12 kilometroetan, bueno, hor berotegi efektuko gasak botatzen ari gara, barniz edo kapa fin horretan, ez da? Eta horren baitan bizitza dago, eta azken finean hori behar dugu bizirauteko. Lurra. Orain dela 300 milioi urte, karboniferoan, lurrean CO2ko kontzentrazio izugarria zegoen atmosferan, baina lurrak eta bere geologiak oso modu geldoan fijatu egiten zuen, ez da, CO2 horri. Eta, bueno, eskolako azkarrenak, gizakiak, eskua sartu du hor, orain dela 300 mila urte atzera egin du, eta, bueno, izurketa guzti horiek atera ditugu, 42 milioi tona eta bar, hau da, oso kantitate hori beste ziklo batean sartu du, ez da, oso ziklo desberdinean, beraz, ez gaude garbi jokatzen naturarekin. Homo meteoritusa ere bagara. Seigarren estintzioaren
Eragilea gara, eh? Azken finean espeziak desagertzear daude oso herrimo azkarrean, atzo egun zoragarri bat euki genuen hemen, kongresu honetan, baina behar bada biodibertsitatearentzat, bueno, ba, egoera etzen ainoa izan, 150 espezie galdu baitziren, beraz, Jesusek esan duen bezala, hor badago kolisio bat, ez da txok edo kolpe bat, hor domino fitxak erortzen hasi dira eta galdera da, zenbat denbora gelditzen zaigu guri. Eta Planeta Titanek nire liburuan hori diot, ez? 10 urte mundua salbatzeko. Eta horri buruz dihartuta hain zuzen ere. Noski, homo levadura ere bagara. Eta ni jaio nintzenean, bueno, ba planetan orain dugun biztanleriaren erdia bizi ginen. Eta gure inpaktua demografia baino azkarragoa handitzen ari da. Eta 2050an, bueno, ba, arrain baino plastikotona gehiago egongo da ozeanotan. Azken finean, natura ondakin gune bihurtu dugu, eta natura faktura pasatzen ari zaigu. Aldaketa klimatikoa, ekonomilarientzat, merkatu falla handia da, merkatu akatsa handia da, eta bueno, ba, gauzek ez dute kostatzen dutena balio, ez da? Baina, bueno, ba, itxutasunaren soziologian ari gara, eta honek mehatxo existentzial bat sortu du, larrialdi klimatikoa. Baina Jesusek esaten zuen bezala, gizakia ere zoragarria da, ez? Sormena du, eta bueno, ba, horrekin kobazuloetateik atera ginen, musika pieza ederrak sortu genituen, Monikak erakutsi dit, ez? Bere alabak nola jotzen zuen pianoan, ez? Pieza eder bat. Lankidetzan ere lan egiteko gai da gizakia, eta ikasteko gai da, ez da? Eta hori da gakoa. Elkarren handik ikastea. Atzo ikasi genuen adimen artifizialak ba, robotei ikasteko beta ematen zietela, ez? Aldi berean, ez da? Baina guretzat hori ez da posible eta hemen egon beharra dugu, ez da? Eta horretarako antolatzen dira ekitaldi hauek. Eta, bueno, ba, munduko populazioa bikoiztu egin da, baina gauza interesgarriak ere gertatu dira. Beltz batek I have a dream esan zuen, eta horrekin Estatu Batuetan ba, mugimendu izugarria sortu zuen, ez da? Ikusi dut baita John Fitzgerald Kennedy nazio bat konbentzitzen lankidetzan aritzeko, ez da? Hamarkada batean gauzak eraldatzeko, eta hori da orain behar duguna, hau da pertsona bat ilargian jartzeko, ez da? Hau da, pausu txiki bat gizakiarentzat, baina pausu izugarri bat gizateriarentzat. Beraz, man on the moon momentaren aurrean gaude Europan, ez da? Gizakia ilargian, baina orain dela 500 urte Europak mundua txunditu zuen, ez da? Errenazimenduarekin, eta pertsona izan zen gauzen neurria. Eta orain aukera historikoa daukagu mundua berriz ere txunditzeko. Eta Europa liderra da prozesu horretan, eta tren hori hor dago, pasatuko da, baina, bueno, ba, ikusi behar dugu zer nahi dugun, Europarekin bat egin eta salturi eman, eta atzean gelditu behar duguna da, gainera, gizateriaren neurriko proiektu bat. Ze, uste dut, gai izango garela mundua berriz ere txunditzeko, ez? Pertsona erdigunean jarriz, baizik eta planeta erdigunean jarriz. Hau da, planeta izan dadila gauza guztien neurria. Bi mila eta zortzian, ekonomia zirkularari buruzko goi bileran parte hartu nuen, Obamaren goi bileran, eta, bueno, bani emozionatu egin nintzen. It's about people, esan zuen Obamak, hau da, jendearen gandago gu gara aldaketa, ez da? Aero aldaketak geure baitan dago, ez da? Eta horrek benetan, bueno, emozionatu egin ninduen, eta Gandhiren hitzak ekarri zizkidan burura. Izan zaitez zu munduan ikusi nahi duzun aldaketa, ez da? Berdin da, akatsak egiten badituzu, baina komunikatu, salto egin, aurrera egin, ez? Eta horiek dira hemen partekatzen ari garen baloreak.
Eta atzo goizean ere, bueno, ba, niretzat unkigarria izan zen Markel Olano entzutea, ez? Etorkizuna eraikiz, bere hitzetan, ba, gobernatzeko beste modu bat zen. Eta orain badaukagu desafekzio handia dagoela, gizartea konfidantza galdu duela politikan, eta benetan niretzat ideia hori freskagarria da, ez da? Komunikatzeko modu hori, baire fresko bolada bada, ez da? Politika eta gizartea biltzeko modu berri bat, ba, gobernantza irekian, eta lankidetzako gobernantzan oinarrituta. Gobernatzeko modu berri bat, entzuteko modu berri bat da, eta esperimentatzeko modu berria. Eta Gibelson lasean esaten duzuen bezala, bueno, impactu handia zirrara sortu dit, Gibelson lasak. Hor gonbita luzatzen diguzue, zuen errelatoa gurearekin erkatzeko, eta orduan, bueno, esan nahi dut hemen zer ikusi dudan, hemen Gipuzkoan, hemen Donostian, herrialde honek demokraziaren kalitatea handitu nahi du herritargoen parte hartzearen bitartez. Etorkizuna eraikiz ideia laborategi erraldoia da parte hartzearen kultura sustatzeko. Gainera oso zeharkako tresna da, arazoak ere zeharkakoak direlako, ez da? Nahi dugula globala bertara ekartzea, ez? Orain aurrean dauzkagun arazoak globalak direlako. Beraz, Jose Ignacio, Naturklima Fundazioa ikustea niretzat oso positiboa izan zen. Nik horre esperantza asko dauzkat, ze uste dut gauza asko dauzkazuela esateko, eta ekarpena egiteko aukera daukazuela, eta gaina begiak zuen gandaude kokatuta, beraz, noski hori ikasi behar da komunikatzen, oso modu eraginkorrean komunikatzea, baina uste dut daukazuena baino asko zere gehiago daukazuela. Edo, pentsatzen duzuena baino gehiago. Egun bizi dugun arazoetariko bat, Victor Lapuentek esaten zuenaren aritik, bada konfidantza krisia, ez da, herritargoak ez du konfidantzarik gobernuan, ez da, eta bereziki orain dela 10 urteko krisi ekonomikoaren bidetik, ez da, baina ekonomia eta politika eta ekonomia konfidantza behar dute, konfidantza da gure bizkarrezurra, ez da, edo gizarteen bizkarrezurra, beraz, etorkizuna eraikiz ez da soilik ideia hon bat. Ez, instituzio bat da, ez da, eta esan bezala, edo Eleanor Rooseveltek esaten zuen bezala, etorkizuna beraien ametxen edertasunean sinesten dutenena da, ez da, hori esaten zuen Eleanor Rooseveltek. Bueno, yo ahora tengo una sorpresa, un regalo. Orain badut sorpresa bat, opari bat, lehenbizikoak zarete hauek ikusten, eta azkar azalduko dizuet. Jatorria, hain zuzen ere, Obamaren egun hortatik dator. It's about people, esan zuen ez. Ni fiziko kuantikoa naizen ez, nik beti zenbat galdetzen dut. Zenbat pertsona behar dira, hau guztia konpontzeko ez. Elurbola hori hasi da biratzen, baina bikoiztu egin behar diogu abiadura. Glasgown ikusi da, izurketak txikitzeko planoiek ikusita, nazioenak, oso polikigoaz eta zalantzarik gabe bizkortu egin behar dugu. Nola? Ba, aurkitu nuen Harvard Kennedy Schooleko zientzialari baten lana aurkitu nuen, eta iraultzak ikusita, berak ikusi zuen, biztanleen 1,3 baldin badago aktivista gisa sartuta, ezin da gelditu aldaketa. Oraingoan kalkulak eginda, 1,5 bakarrik atera zait, eta ikusita horrek lortu dezakela temperatura ez igotzea gradu bat eta erdi, baino gehiago. Nor dira pertsona horiek? Zuek zarete 1,5 hori. Horregatik, Sustenta Fundaziotik, mugimendu zibiko bat jarri dugu abian, nazioartean, planeta erdigunean egoteko, eta orain, lehenbiziko bideoa jarriko dizuet, ikusiko duzu ezuen burua, bertan islaturik. Vais a ver que uno de los pilares...
Oinarrietako bat, ikusiko duzu, horregatik sentitzen naiz etxean, extreme cooperation da, nik extreme cooperation, alegia, muturreko lankidetza, herritarren, erakundeen eta enpresen artean. Lankidetza, horrelako lankidetza eginez gero soilik, iritsiko aikara garaiz erronka hau erdiesteko, zeren azken belaunaldia gara hori lordezakena. Badago txinatarren maldizio bat, esaten duena, mesedez bizi horrelako gara interesgarrietan, eta alaxe da, uste dut, dena den, lortu egingo dugu. Baldin eta bat egiten badugu, 17. helburua kontuan hartuz, lortu egingo dugu, bat egiten badugu, eta komunikazio kolektiboaren sinfonia lortzen badugu. Hemen duzue, zuekin guztiokin, planetaren aldeko aliantza handia. Resulta curioso como el ser humano se ha acostumbrado a vivir sin... Bitxia da nola egokitu dan gizakia eserita egoten, kontsumitu egiten dugu etengabe eta oztopatu egiten dugu besteen lana. Argi daukagu, arazo batzuk handiegiak direla batek bakarrik lortzeko, baina entzun nahi ez dugun egi hori, eta horregatik isildu egiten gara, egi hori da denok arduratu behar dugula planeta honetaz. Eta bestela, arduratzen ez bagara, talka egingo du. Ongi etorri Titanic planetara. Badago berri on bat. Izeberga gu gara eta horregatik lehenik eta behin gure ekintzak nahizta txikiak izan garrantzitsuak dira. Baina 10 urte baino gutxiago ditugu bigarrenik beroketa globalaren efektuak konponezinak izateko. Horregatik planetaren aldeko aliantza handia behar dugu. Horrela jaio zen GAP, pertsonen mugimendua, aktibatzaileen mugimendua. Ez dira ideala handiak mugitzen gaituztenak, baizik eta lorpen txikiak. Eta adibide izan nahi dugu eredu helburu handia lortzeko, mundu hobea lortzeko. Aprobetxa dezagun azken aukera gure planeta honen alde egiteko. Pon al mundo en tu... Mundua zuen eskuetan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Y para terminar, Ismael Aznar, por favor. Ismael Aznar, director general de Calidad y Evaluación Ambiental del Ministerio de Transición Ecológica. Bueno, pues muchas gracias. Eskerrik asko, hitz egiteko aukera emateagatik, ministerioaren aldetik ere. Eta egiten ari zaretena hitz egiteko aukera emateagatik. Jesusek zioen bezala, alako lotxa ere ematen dit, zeren nire administrazioa bera azteatuko bagenu, seguruena asko zere kritikoagoa izango nintzateke gaur izango naizena baino, zeren besteek esan duten bezala, ona eta txarra, Gipuzkoan gauza asko egiten ari dira, eta oso ondo egiten ari dira. Batez ere, konparazioan, beste administrazio batzuen lanarekin konparatuz, behar bada pixka bat atzerago gabiltzalako, eta ondo egiteak ez du esan nahi ez erobetzerik ez dagoenik, noski. Badakizue, premia hor dagoela, aldaketa handia egin behar delako, beti beraz atzera joango gara, beharko genukeena baino. Hortaz, esan dudan bezala, beti badago zer hobetu eta analisi kritikoa eskatu digutenez, egingo dugu. Dena den lehenbiziko komentario kritiko bat egingo dut, sentitzen dut. Eta ez da hainbeste politiken gatik ingurumenean, edo mugikortasunean, baizik eta antolakuntzarekin, kongresuaren antolakuntzarekin. Orain 21. mende honetan emakume gehiago egon beharko lirateke aholkularien batzordean.
egokitu eta ohitu egin behar dugu horretara, eta administrazioak eredu izan behar dugu. Horrelako agertoki publikoetan, azken finean, ikusi egiten da kanpora zer dagoen. Eta ez da posible gizon guztiok, denok gizonak izatea, batzorde honetan. Esan bezala, gauza asko ondo-ondo egiten ari dira, aurreko hitzlariek esan egin dute, eta ni zuzendari nagusi naizen bitartean, eta maila nazionalean nire lana ikusita, ba, egia esan, enbidea handia sentitzen dut ikusita zuen birziklatze tasak eta bar. Nahiko nuke gainerakoan ere, Espainiako gainerakoan ere, ala izatea beste eskualde eta autonomia erkidego batzuetan ala izango balitz, ez genituzke izango bete gabe Europako helburuak zeren. Era horretan 2025, 2030, 2035 erako helburuak ere bidean egongo lirateke. Kongresuan ere hor ditugu proiektu batzuk, hondakinena eta bar, eta saiatzen ari gara bizkor-bizkor jauzi hori egiten. Edo nola ere, adibide ona da, ikusteko zer egin daiteken beste toki batzuetan. Hori dela eta zorionak, jakina, ez bakarrik hondakinengatik, beste batzuengatik ere bai. Esate baterako, ikuspegi hori nola bultzatu ekonomia zirkularra, atzo Monikak aipatu zuen, adibidez, plastikoen kasuan, berrerabili, hor dago birziklatzea, baino bide luzeagoa daukagu berrerabileran. Eta edatu egin daiteke egunetara, altzarietara, edo besteak beste, materiak birziklatzeko. Erabat lerrokatua ikusten dut maila nazionalean bultzatzen ari garen horrekin, ez da? Adibidez, ardurak hainbat sektoretan, ehungintzan, altzariak, eta era horretan plastikoaren ekonomia, edo ekonomia zirkularra elikatu egingo dugu. Hor dago baita ere birziklapen kimikoa, ez da? Zentzu horretan, denok gaude nire iritziz norabide berean, badira beste elementu positibo asko ere Joakinek aipatu du, baita Jesusek ere, ez da? Autokontsumoa bultzatzea, hori ere ezinbestekoa deskarbonizaziorako. Azken finean, hor ditugu autokontsumoa, energia komunitateak, gure ustez hori da bultzatu beharreko bidea dena den, bai, lehenbiziko gogo eta kontua aipatuko dut, ez da nahikoa, jakin behar dugu ez dela nahikoa. Parke eoliko handiak behar ditugu besteak beste, baita beste iturri berriztagarri batzuk ere. Horrelako proiektu handiak berriztagarriak bultzatzen ez badira, ez gara gai izango eskaera energetikoa asetzen, nahiz eta landu efizientzia, aurrezpena, eta bar. Ez da bai da hori, ezin dugu saiestu ekin egin behar diogu badakigu berriztagarri handiak, adibidez parke eolikoak edo planta fotovoltaikoak, horiek denek eragina handia dute biodibertsitatean eta lurraldean, beraz, ikusi egin behar da non kokatu, nola zebaldintzatan eta ingurumen ebaluazioa nola egin, ez da. Eta espediente batzuetan ikusi egiten da zeinen konplexua den. Dena den horri heltzen ez badiogu, topatuko dugu azken finean, ez garela gauza, ekonomia deskarbonizatzeko, eta hori lortzen ez badugu, beste Jesusek zioen bezala, Titanika bezalaxe joango gara, edo alaxe eramango dugu mundua, Titanika balitz bezala. Hori da, ez da bai da hori, hori da eduki behar duguna, Gipuzkoaren kasuan, zalantzarik gabe lurraldea, oso konplexua da, paisaiai begira, geografiari, eta dena dela aldeen neurrian kanpoko mendekotasuna murrizteko, ikusi behar da berriztagarriak hemen nola garatu autokontsumoaz gain. Dena den, esan bezala, konplexua da gaia. Aholguneak, indarguneak, erronkak, horretaz ari gara, eta ardura publikoak ditugunok, antzeko erronkak ikusten ditugu, nahiz eta maila edo eskala desberdina izan. Desberdina da, gobernu maila edo administrazio maila, baina badago premia hori, denok dugu premia hori. Dena den, premiak badu zerbait lotuta, eta hor ditugun neurriak, ez, horren arabera antolatzen ari garenak. Aldaketa hau,
egin behar duguna, azkar egin behar dugu, eta oso ondia da, baina asmatu egin behar dugu. Eta egia esan, azkar ibiltzea eta asmatzea ez da beti bat etortzen, zaila izaten da. Oraingoan xehetasunetara jetxi behar dugu, badakigu isurketak murriztu behar ditugula, ekonomia deskarbonizatu, energia elektriko berriztagarria ere bultzatu behar dugu, eta elektrifikazioa hor dago, ez da, garraioari begira sektore askotan. Baina ze pizgarri, ze tresna erregulatorio, zer abili dezakegu. Beraz, xehetasunetara jisten garenean, konplexutasuna datorkigu gainera, eta badago arrisku handia ez asmatzeko regulazioarekin edo pizgarriekin. Zentzu hortan, askori gertatzen zaigu hori administrazioetan. Atzo bazkarian, biomasa zaritu ginen, berrizagarria delako, ba, ados, nola eta zer biomasa. Berba, ez da inbeste zeren inpaktuak ere hor daude. Edo baso soilkeda ere hor dago, airearen kalitatea ere garrantzitsua da, beraz, albo ondorioak hor daude eta kontuan izan behar ditugu. Zaila da, era berean, trantsizio teknologiez hitz egiten dugunean. Atzo mugikortasuna aritu ginen, hainbat ibilgailu berritu behar ditut, zer egingo dut autobus elektrikoak hartu, garestiak izan da ere, autonomia arazoak izan da ere, edo trantsizio honetan zer egin gasa erabili, edo hibridoak, zer egin oso zaila da normalean. Zeren inbertsio hori, ibilgailu hori azken finean, luze egongo da ibiltzen eta ikusi behar da, pixkanaka ekonomia aldatzen ari bagara, behar bada gasa erabiltzea ez da onena, nahiz eta gasolioaren ondoan hobea dan. Harago joan behar dugu eta ikusi behar da noraino iritsi daitekeen administrazio bat. Horiek dira xehetasunak eta horiek dira erabaki konplexu, zail eta garrantzitsuenak. Gainera azkar hartu behar dira. Zirkulu hori ixtea, beraz, ez da bat ere erresa. Berriztagarriekin gauza bera gertatzen da. Berriztagarriak bai, non, zer erritmotan, dena da konplexua. Beste ideia bat nabarmendu nahi dut. Baditugu hainbat sektore, eta horietan irtenbideak identifikatu ditugu, eta lanean ari gara. Adibidez, sektore elektrikoan, garraioan, beste batzuk konplexuagoak dira, beste sektore batzuk, eta horregatik gogoeta handiagoa behar da horietan. Aurrerapausoak ere desberdinak izan behar dira, zehatzagoak. Atzo nekazaritzaz hitz egin genuen, eta esparrua baserritik mairako ideia zen. Hor arreta xahutzean jarri zen azken finean, eta ekimenak daude horrekin lotuta. Gobernu nazionalean ere horretan gabiltza. Baina badago defizit bat, nire ustez, bide luzea egin behar dugu, eraldatzen, nekazaritza bera eraldatzen, jasangarria izateko. Baditugu orain, badago pak berria, norabide horretan, eta nekazarientzat iraultza erabatekoa izango da. Egia esan, ez dute oso pozik jaso, baina ziur asko ez da nahikoa izango deskarbonizazio helburuak eta egoera, biodibertsitatearen egoera hobetzeko nahikoak. Gainera, baditugu arazo zehatz batzuk, eta nekazaritzaren sektoreari helduz bakarrik lortuko dugu, adibidez. Badira arazo asko, adibidez amoniako isurketak edo nitratoen ondoriozko kutsadura akuiferoetan eta. Alegia, 85-87 nitratoen kutsadurari begira, hortik datoz, beraz, nekazaritzan aldaketak egiten ez baditugu, horrelako arazoak ere zintugu konpondu. Oso zaila da, noski, zailtasun ekonomiko asko daudelako sektore horretan, eta hortxe beraz, erronka handiak. Atzo industriaz ere aritu ginen, haren konplexutasunaz, dimentsio ekonomikoagatik, sozialagatik, eta beraz, horrelakoak deskarbonizatzea hain zaila izan da, eta eskubide dituzten ere ikusita, isurketak murriztea hor dago, baina deskarbonizazioa bera jauzi komplikatua da. Eta hemen beste elementu bat aipatuko dut. Hildo horretan, analisi kritikoan, bai,
hemen ere nekazaritzaz aritzeagatik eta ba zoriondu nahi zaituztet, baino harago joan beharko dugu urrengo urteotan. Esan bezala, beste gai batera salto egin nahi dut, eta bat dator hain zuzen ere kongresu honekin. Etorkizunera ikiz ekimena dugu abiapuntu eta gobernantza du erdian. Orduan, nola gain ditu erresistentzia sozialak aldaketei begiratzen diegunean? Ez dugu inorratzean utzi nahi, hortaz hitz egin da, baina badago beste pauso bat aurrera egin behar duguna. Kontua ez da bakarrik lagun egitea zaurgarrien ondoan egoteko horrelako aldaketak gertatzen direnean, ondorioak jasango baitituzte. Baizik eta behar dugu herritarren alako babesa, politika hauek aurrera eramateko, baina ez da erresa izaten, zeren neurri zehatzak edo bete beharrak inposatzen zaizkienean, edo horrelako hondakinak tratatzeko plantak daudenean, erresistentziak topatzen ditugu, logikoa denez. Eta gobernantzaz ari garela, gai izan behar dugu herritarrak inplikatzeko, haiek sentitu daitezen protagonista, ikus dezaten ze etekin dakartzan aldaketak. Eta etekin horiek batzuetan argi ikusten dira, adibidez, ekonomia deskarbonizatzeaz ari garela, oso gertu edukitzen ditugu beste gai batzuk. Ba, mugikortasuna bera, zeren hobekuntzak daude, adibidez, airean, osasunean, ingurunean, eta herritarren bizikalitatean. Mugikortasuna aldatzea, beraz, aukera ona izan daiteke, hiriak birpentsatzeko, bestera batera bizitzeko, eta herritarrek hori ikusten badute, toki askotan ikusi den bezala, hemen bezala hementxe Gasteizen gertatu da, zeren bestelako eredu jasangarri baten alde egin baitu, eta herritarrek ikusi dute, Pontevedran ere hala izan da. Toki horietan, ba, murriztu egin da autoen sarrera, hirietan, baina tira, adibidez, Pontevedrako alkateak 20 urte daramatza hori eta gero zera esan nahi dut, ba, herritarrek alde onak ikusi dituztela azken finean eredu jasangarria ezarri ondoren. Badira beste neurri batzuk ere, duela gutxi hondakinak tratatzeko planta bat aurkeztu nuen Valentziako komunitatean eta atentzia eman zidan planta bisitatzeko galeria bat jarri zutelako. Ikusi behar izan gabe, usaindu behar izan gabe, zer mugitzen den berez horrelako tokietan. Oso ezigarria iruditu zitzaidan eta oso aukera ona iruditu zitzaidan. Zuzendariak esan zigun egin zutela bertan eta beste batzuetan ere egin nahi zutela, baina beste batzuk ez zuten ulertzen ekarpenik ez omen duelako, baina bai, bada ekarpena garrantzitsua da. Emakume batek esan omen zion, badiru hori ondo gastatuta zegoela eta beraz, esan nahi dudana da, garrantzitsua dela herritarrek hori ikustea eta ulertzea, adibidez, horrelakoetan hondakinak ez zutela bugatzen zabortegietan. Era horretan, adibidez, plastikoak birziklatu egin daitezke, herritarrek hori ikusten badute, balio ematen badiote, aliatu bihurtzen dira eta haiei esker aldaketa egin ahal izango dugu. Zentzu horretan, horrelako gobernantza ekimenak erabilgarriak direla. Agian, iruditzen zait, zeuze falta zaiola, baina agian ezen jaso atzuko aurkezpenean ez dakit. Esan nahi dut, nola programa honetan edo prozesu honetan, elikatu egin diren politikak azken finean. Edo behar bada etorkizunean izan daiteke horrela, baina oso interesgarria izango litzateke laborategi honetan, edo proposamen berri honetan, etorkizuna eraiki zen. Ikusi nola islatzen den trantsizio ekologikoko neurrietan eta herritarren babesean, prozesuan zehar. Eta besterik gabe, hau zen gutxi gora bera aipatu nahi nuena, lau ideia, gehiegi errepikatu gabe, batez ere aurreko izlariek esandakoa kontuan edukiz asko aurreratu dute. Eta beraz, eskerrik asko. Y ahora vamos a dar paso a Eta orain lau
aholkulariak hemen izango ditugu eta bueno, beste baidari ekingo diogu. Ignacio Asensio. Norbait mikrogabeari da eta ezin dugu interpretatu tamalez. Mikroa, mesedez, mikroa. ¿Cosas del directo? Sí, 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 bueno, no hace falta. Entzuten da? Bai. Bueno, mi esker. Bai, buru honetan parte hartzagatik. Gracias a todos por ser partícipes. Esker, eta zuen analisiak entzun eta gero, eta gomendioak entzun eta gero, ba, hainbat galdera dauzkagu. Hasteko, hemen eta zuek ikusi duzuen guztiarekin eta atzentzun genuen guztiarekin, zuegun ustez Gipuzkoa lurralde bereziki zaurgarria da edo sentsibilitate berezia dago aldaketa klimatikoarekiko? Okay, I think you're gonna need a... Bai, uste dut, ez nik mikro badaukat, baina beharko dituzue entzungailuak. Entzungailuak badirudi Maiborobilean parte hartzen dutenek ez dutela itzulpenik behar, baina behar bada publiko artean daudenek bai. Beno, behar bada nire ikuspuntua azaldu beharko dut, ezta? Nik bueno, zer ikusi dut etorkizuna eraikinez, ez? Galdera hori erantzuteko eta azaldu beharko dut ere nondik natorren ni. Custom Done of Nice eta nire instituzioa edo nire kundea lankidetzen ari da Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta lanean ari gara jasangarritasunaren alorrean, ez da? Bueno, ba, nahi izan duguna da etorkizuna eraikiz egokitzea ba, beste politika batzuetan eta hor, bueno, deskarbonizazioa eta gizarte kohesioa eta beste gauza batzuk aintzat hartu ditugu. Beraz, nik hemen nire perspektiban ba, bi gauza aipatu nahi nituzke. Aldaketa klimatikoarekiko ikuspuntua eta egokitzapena eta barban. Ikuspuntuan ikuste dut handi nahiagokoa izan behar dela edo helburuak pixkat hor behar ditu dugu ambizio gehiago, ez? Azken finean aldaketa klimatikoak eskatzen diguna konpontzeko, ba, behar duguna da, ba, politikak eta bar, bueno, ba, ambiziotsuak izatea. Eta salduko dut zergaitik, eta esango dut zer behar dugun hor. Gipuzkoak badu aukera bat, eta, bueno, badirudi deskarbonizazioari buruz, eta aldaketa klimatikoari buruz, eta egokitzapenari buruz, deskarbonizazioari buruz, behar dugu diskurtsu bat, eta diskurtsu hori testu inguru zabalago batean dago txertatuta, ez da? Etorkizuna eraiki zen adibidez. Aldaketa klimatikoaren ikuspuntua, ez da? Nire ikuspuntutik hau da. Nik zer egiten dut, nik ikusten dut 2050, 2050, 2050 erako zer behar dugun, lehentasuna, zer da?
munduan eta Europan lortu behar dugula, ba, eraldatze soziala, hori behar dugu, eraldaketa oso zabala industrian, ekonomian, eta beraz guk naturarekin, baliabideekin eta besteokin daukagun harremana goitik behera aldatu behar dugu. Eta oso leku gutxitan munduan, oso leku gutxitan dakite nola egin, ez? Gobernantza nola egin, aldaketa nola bideratu, nola praktikak abian jarri, nola lankidetzan ari, gizarteko maila guztian. Baina Gipuzkoan badaukazue euskarri bat, ezta, eraldatzea lortzeko, eta da gizarteak ardura kolektiboa bat hartzea, badago baita berdintasuna, kohesio soziala, eta bar, hau da, Gipuzkoak badauka izugarrizko aukera. Orduan zer nahi dugu? Eraldatze ekologikoa programa horretaren erdigunera ekartzea. Momentuz ez dago erdigunean, eh? Momentuz, gauzak modu desberdinetan jorratzen ari dira, baina behar dugu eraldaketa ekologiko guzti hori, eraldaketa soziala ere izatea, ez da? Gauzak bilakatzea. Lana badago, Deep Demonstration horretan egin dugu lan hori, baina behar dugu ikuspuntu sistemiko bat, eta hori gero praktikara ekartzea, ez da? Dila soilik teorian gelditu, ze elementu asko daude. Atzo, adibidez, beste panel batzuetara joan nintzen, ez nintzelako oso ondo konpondu, eta joan nintzen ekonomia jasangarriaren panelera eta beste batera, eta bertan, hemen jorratu beharreko gauza batzuk entzun nituen, ez da? Ekonomia jasangarria eta bar, liderargoa, enpresa txikien lidergoa, eta etorkizuneko lanaren eraldatzea, hori hemen jorratzeko gaia da. Eraldatze soziala, adibidez, zaintzak eta gizartearen eraldatzea, ez da? Zaintzak pertsonalizatzeko, hori ere funtzeskoa da eraldaketa klimatikorako, eta funtzeskoa da baita, migrazioa eskubideak, ez da, migrazioa askotan entzun dugu, jende asko etorriko da, lurralde honetan zer egin behar dugu, klaro, lurralde honetan, ongizate maila garrantzitsua daukago, beraz, ikuspuntu sistemikoa lurraldean bertan, elementuak hor daude, baina behar dugu baita ambizioa eraldatzekoa izatea, ez da, regenerazioa nahi dugu, eta nahi dugu baita, aldaketa klimatikoa, biodibertsitatea, kutsadura eta karbono almazanamenduaren berriztatzeak, eta bar, hori dena bildu egin behar dugu. Eta hemen uste dut aukera daukagula eredu izateko. Ez bakarrik aldaketa klimatikoan, baizik eta hemen eredu izan zaitezke, gero hemengo eredua esportatzeko, ez da, hau da, nola lortu aldaketa ekologikoa, industrian aldaketa sortuta eta gizartean aldaketak sortuta. Gauza asko esango nituzke, baina hemen utziko dugu, beraz, lurralde hau ondo egokitzen zaio, Europan egiten denari. Como científico de clima... Bai, zientzilari naizen aldetik, hemen zifra batzuk eman nahi ditut, ez da, parametroak aipatu dira, eta, esaten da, ia Gipuzkoari eragiten dio, aldaketa klimatikoak, hori da galdera, eta zifrak hor daude. Adibidez, temperaturaren handitzea, azaleran, azkenengo urteetan 0,86, hau da, gradu bat, eta Espainian 1,5, bataz bestekoaren gainetik, baina Gipuzkoan 1,2, baina ez 100 urteetan, azkenengo 50 urteetan, eta itsas mailaren igoera, 1980-etik, 2,5 zentimetro 10 urteetan, eta orain, 3 baino gehiago, eta Monikak oso ondo esaldu zigun atzo, Gipuzkoako populazioaren 40% kostaldean bizi da. Beraz, bai eta bai, hau da, eragingo dio aldaketa klimatikoa Gipuzkoari, eta Gipuzkoarrei ere eragingo dio, eta hemen berri txarrak ditut, Nature Communication aldizkariak, prestigio handiko aldizkaria dugu hau, 2019, ikerketa bat argitaratu zuen, eta hor badirudi hirukoiztu egiten zela, itsas mailaren igoera, ez da? 2050erako, 200.000 pertsonei eragingo die, itsas mailaren handitzeak, horrek zer esan nahi du, uholdeak egongo direla urtean behin, pertsona guztientzat, eta 80 milioitik 200 milioi pertsonara pasatu ginen baita mundu mailan, beraz,
Ba, bai, oso pertinentea da, hemen egiten ari garen lana, problema edo arazori hor dagoelako, eta premiazkoa da, eta larria da. Beraz, ba, bai, esan bezala, lan eskerga dugu egiteko, ba, mitigazioa, baina baita egokitzea baita, aldaketa klimatikoa hor dugu, eta bueno, ez daukagu besterik, egokitu egin behar gara. Bai, ba, adibidez, abioiz etorri zaretenok ikusi duzu, hau da, itxas mailak gora egiten badu, ba, Donostiako aireportua pikutera da, dua, ez da? Hau da, ni abioiz natorren bakoitzean, ba, hortaz ohartzen naiz, hau da, azpiegitura oinarrizkoa, arriskuan dago. Bai, atzo, Jesus, esaten genuen, ba, Gipuzkoa eta estatuarekin alderatuta eta Europarekin alderatuta zein da ikuspuntua? Hau da, Gipuzkoa non kokatzen da Europarekin erkatuta edo Europarekin edo Espainiarekin? Ba, Espainiarekin hasi nahi baduzu. Bueno, lehen aurreratu dut, ez da zerbait, nire hitzartzean, ba, Gipuzkoa liderra da, hainbat alorretan eta bueno, ba adibidez hondakinen kudeaketan ba oso ondo ari da, adibidez. Bai, bueno, ba hondakinen alorrean, birziklapena, berrerabilerarako prestakuntzan eta bar, ba adibide eta eredu dugu Gipuzkoa eta eredu hau esportagarria da. Noski, ba behar bada badaude alderdi batzuk, ba hobetu daitezkenak, ezta? Ba elektrizitate berdearen ekoizpena, adibidez. Bai, ba esfortzuak egiten ari dira, ba autokontsuma sustatzeko edo energia komunitateak, baina behar bada alor horretan bai sakondu beharko dugu, baina nire ustez politikak aurrerakoiak dira eta ambiziotsuak dira eta hemen zubi bat egiten badut, Gipuzkoa nola txertatzen den estatuaren testu inguruan eta ikusita Europa mailan ere, ba nik faltan botatzen dudana, nazio azpiko alorretik, ba, nahiko nuke pixkat, beraiek influentzia positiboagoa egitea nazio agendan, Europar Batasunean, eztabaidak dauzkagunean kontseiluak, bai ikusten dugu, ba, ambizio maila handiagoa duten herrialdeek, like-minded deitzen diren herrialde horiek, ba, posizioak partekatzen dituztela, eta agenda hori bultzatzen dutela, ambizio maila igotzeko. Baina nazio mailan politikak diseinatzen ditugunean, ba, bai, badaude prozedura parte hartzaileak, komunitate erkidegoekin, baina kontsulti aktiboak dira, eta ez dugu ikusten hor benetan koaliziorik, pixkat agenda horretan presioa egiteko, eta ona izango litzateke, hemen egiten diren politikak positiboak dira, eta ondo egongo litzateke beste herrialde batzuekin ambizio hori partekatzea, da, gauzak ondo egingo ditugu, baina eskatuko dugu baita gauzak estatu mailan ere horrela egin daitezen, ezta? Bai. Bueno, Jesus eta Jesus, ia. Bai, askar, argi bat, ekonomia zirkularra izan daiteke argia iluntasun honetan, Europarekin eta Espainiarekin, baina bueno, hor ahulgunea izango litzake berriztagarriak, ehuneko 8 Gipuzkoan eta Espainiako zifrasko zer altuagoa, baina hor gustatu zait planteamendua da, diseinu bat egitea teilatua kolonizatze aldera. Ba, eguzkia energia, ba, hobekien banatutako energia da, ezta? Teilatu guztietara heltzen da eta aprobetxatu behar genuke hortaz. Bueno, ba, nik berri gauza bera esan nahiko nuke, ezta? Ekonomia zirkularrean Gipuzkoa beste leku batzuk baino aurreratuago dago, Europako bataz bestearekin erkatuta, beste alor batzuetan berriztagarriak gutxiago, ez da? Baina politika aktiboak, hau ere aipatu nahiko nuke nire aurkezpenean, bai, estrategiak ondo daude, dokumentuko erapilatxoak ondo daude, helburuak ondo daude, baina gero hori praktikara eraman behar da, eta zentzu horretan asko egiten ari gara Gipuzkoan, bera, zentzu horretan eredugarria da Gipuzkoa. Bai, bueno, ba, honen arira. Bueno, ba, nik uste dut hemen gela honetan gertatzen ari dena, baino gehiago egiten ari garela, adibidez.
Bai, Gipuzkoa ikusten badut, ez? Eta pentsatzen dut, bai, arazo larriak, industria ere, 160%, hau da gainera industrian, bueno, bai, isurketa asko, CO2 asko, automozioa, abiozioa, gasa, itxas mailarekin arazoak, eta, bueno, ba, uste dut hemen astarna oso handia dela, bioekonomian, biodibertsitatean, eta bar, eta hemen kontinente batean ari gara eta hor temperatura gora ari da eta gero migrazioa baita, ez? Hegoaldetik ona ba mandia izango da. Beraz, prestatuta dago Gipuzkoa horretarako. Eta bueno, ba nola aprobetxatu hemen dauden baliabideak, ezta? Hor badago bikaintasuna, ba elikagai sisteman edo gastronomian edo berrikuntzan, nekazaritzan, basoen ustiaketan, beraz, bueno, ba non daude, ez? Hor aukerak badaude eta niretzat, bueno, ba galdera batzuk badaude hor oso garrantzitsuak direla, ezta? Zer egiten da politiketan alde baten eta gero prest gaude, mentalitateak prest daude. Beraz, oso azkar ibili behar gara industria industriaren eraldatzean, nola egiten da? Hau da, nola aprobetxatzen dugu hori, ez da, transformazio industrialean, hau da, nola egiten dugu, ze, klaro, biodibertsitatea, klima, eta bar, bueno, bazken finean hori izan beharko litzake berrikuntza estrategikoaren fokua, ez da, eta enpresa txiki eta hartainak horretan egon beharko lirateke, beraz, bueno, puzzle honetan pieza asko daude, denak bueno, harremanetan daude, eta denak bueno, ba, bideratu egin beharko ditugu bihar, Europako batzordean, industria 5.0 dokumentua egingo dugu, nire lantalde batean, eta bueno, hor kontzeptualizazio berri bat behar dugu, Europako industrian, eta zentratu nahi dugu, jasangarritasunean, negozioen humanizazioan, eta baita eredu digitalean, hau da, digitalizazioa jasangarria izan daitekela, hau da, zirkularizazioa eta barra, osea, nahi duguna da trantsizio honetan elementu guzti horiek elkar eragitea. Beraz, aukerak bat daude Gipuzkoan, hau da, Gipuzkoa, bueno, ba faro izan daiteke, baina bueno, bain bat gauza aipatu dira eta bai, errelatua kontatu behar da, historia kontatu behar da, bai, bikaintasuna ondo dago, baina hori ezagutzera eman behar da. Eta gero historia hori mobilizatu egin behar da eta hor behar ditugu eragile batzuk, ezta? Eta pentsatu behar dugu, bueno, ba, kolektiboekin hitz egin behar dugu, ezta? Ze uste dut bera haiek zerbait egin dezaketela, ez? Eta gero hori ba edatu egin behar da. Bai. Bueno, ba nik hemen zerbait orokorra, ez? Ikusi dut, ezta? Hemen inguru giroa politikan txertatua dago, ez da, foru aldundiko eta lurraldeko politikan txertatua dago, baina zer gertatzen da fiskalitatearekin? Ze okerrez banago, Euskadiko foru aldundiek zergak batzen dituzte, ez da? Eta ez dut horri buruz ezerra ditu hemen, ez dakit fiskalitatea ere horretara bideratzen ari garen ala, ez hau da, inguru giroa kontuan hartzen note den fiskalitatean, hori ez dut entzun eta hori gabezia interesgarria izan daiteke, ez, integrazio dinamika orokor honetan, ezta? Inguru giro politikak politika zabalagoetan txertatzearen dinamika horretan eta orokorrean noski Nazio Batuen garapen jasangarriko helburuekin alineatzea, noski ni handik nator eta sentsibilitate berezia daukat, helburu hoiekin, osea konpromesu daukat, baina uste dut hor alineazio moduko bat beharko genukeela. Ze azken finean hori bide lerro edo lan hildo erabilgarria da, ba, ardura politikoak dituen ororentzat, ezta? Hor behar dugu alineazio moduko bat, ezta? Hau da, hemengo politikak helburu hoietara egokitzea, ezta? Eta gero gainera ez dakit hemen nola gertatzen ari den, ez? Baina hor diseinua ona bada eta adierazleak ere ondo aukeratzen baditugu, ba oso ondo, hemen gauzak oso ondo egin dira, noski hobetzeko aukera ere badago, baina gauzak ondo egiten ari dira eta gauza konkretuei dagokienean energia komunitate eta kooperatibak, noski Gipuzkoaren orografia berezia da
eta geografikoki oso berezia da, populazioa, populazio handia eta trinkoa, eta behar bada ba, beste berri, proiektu berriztagarri batzuetarako gaitasuna ez da berdina hemen, baina interesgarria ez da dena berdina egitea, ez, egin behar dugu ba, aproposagoa dena lekuaren arabera, ez da? Autokontsumoa indartzea, hor potentzial izugarria dago, eta interesgarria da, noski, bai, eta sustatu beharrekoa, noski, hor bai, konpon dezakezue gabezia bat, ez, edo beste berriztagarri batzuen instalazio gabezia horiek konpondu ditzakezue. Noski, horrek inpaktua izango du, baina berriztagarrien inpaktua, ba, hobeto ez egotea biodibertsitatean, ez da, kompatibilitatea bilatu behar dugu. Eta horregaitik oso interesgarria da berez ba autokontsumo ekimen hauek sustatzea, bai enpresetan eta bai norbanakoetan eta baita bueno, ba adibide gisa, ez, jartzea eta gero ba adibidez hondakinen kudeaketan edo naturkliman ikusi genituen ekimen batzuk zer egin ba hondakin hauekin. Ekonomia zirkularrean, ba hor potentziala handia ikusten dut, baina potentziala, ez hainbeste errealitatea, baina potentziala handia da, bai, azken finean provintzia industriala zaretelako, ez da? Beraz, bai, ba, ekonomia zirkularreari dagokionean potentzial eskerga duzue, baina hor gelditzen da. Eta badaukazue baita izugarrizko potentziala egokitzerako neurriak egiterakoan, ez da? Ez bakarrik politikak, baizik eta neurriak. Ezagutzen duzuelako zeuen lurraldea, ezagutzen dituzuelako ze inpaktuari diren gertatzen diren hemen, eta hortik aurrera, bai, egitura daitezke egokitzapen politikak, eta horrek ere potentziala du, noski, hemen utziko dut, baina bai, uste dut, eredugarri zaretela gauza batzuetan, eta, bueno, ba, potentziala hor dagoela baita beste alderdietan, noski, aholgune batzuk ere badaude, konpondu beharrekoak. Sí, al hilo de lo que... Bai, ba, Joakinek esandakoaren hildotik guztiz ados nago analisi horrekin eta kezka hori geuk ere badugu, baina bueno, nik labur jardungo dut. Fiskalitatea. Noski atzo pasadan aipatu genuen, lantalde bat egin genuen, fiskalitate berdearen alorrean, baina etorkizuna eraikinen barruan, think tank bat daukagu, ogasun sailarekin. Eta bai, gauza asko daukagu esateko, fiskalitatearen alorrean, baina zerga guztiak ez daude, transferituta badaude batzuk, ba, estatuak kudeatzen dituenak, beste batzuk guk egiten ditugu, zerbait egiten ari gara, bai, baina pixkanaka ari gara, hor azeleratu beharra dugu, eta badakigu, eta onartzen dugu, eta oso ondo azaldu duzu egoera zein den. Energia berriztagarriak, noski, bai, hori da gertatzen ari dena, bi parke eoliko adostu dira Gipuzkoan, Eskoriatzan adibidez, Arabarekin mugan dagoen leku baten, egia da, lurraldeak ez dizkigula gauzak erraz jartzen, eolikoaren alorrean, orografia dela eta, baina egia da, aurrerapenak badaudela, orain dela 5-10 urte pentsa ezina zen, orain zerbait badaukagu, baina nahikoa ez da, eta oso kontzientea gara. Eta, bueno, etxeen kontsumoa sustatu behar dago, bai, komunitate eta kooperatiben bitartez, atzo ez genuen astirik izan esplikatzeko, baina hori egin nahi dugu baita gure industria guneekin edo gure industrialdeekin, ez da? Bueno, ez dugu modu zehatzean esan, baina kooperatiba eta komunitateekin egiten ari garena egingo dugu esperientzia pilotuetan industrialdeetan. Eta ikusiko dugu horrek zerrekartzen digun, eta hidrogenoa noski, ez, ordezkapeneko erregai bezala, ez, fosilak ordezkatzeko, badakigu, ez dela gauetik, egunetik gauerako aldaketa, hamarkada beharko dugu hori gauzatzeko. Eta horren efikazia lortzeko, baina bideari ekin diogu, baina guztiz ados egin duzuen analiziarekin, eta Joakin guztiz ados zuk egindako analiziarekin. Bai, Jakin badakigu egoera zein den, eta uste dut egin duzun argazkia oso egokia izan dela. Ekonomia zirkularra, behar badan ni baikorragoa naiz. Bai, nik uste dut gauzak beste modu batera egiteko joera ikusten ari garela. Behar bada hori ere ez da begibistakoa,
baina lankidetzan ari gara, teknologia zentroekin eta industriarekin, eta atzo osaiatu ginen asaltzeko gure industria nolakoa da, hau da, enpresa handiak kenduta, bueno, guretzat enpresa handiak dira, baina nazioarte mailan ertainak, Kaf, Irizar, Orona, eta horrelako iburuzari naiz Indar, horiek dira lurraldeko enpresari kandiena, guretzat handiak dira, baina ertainak dira, Europa mailan, bara gure industria ekosistema nolakoa da, txikia. Eta hor, Kristenek esan dakoren aritik, bere analizia globalagoa da, baina guk daukagun industriarekin lortu beharra duguna da sinergia sortzea, lankidetza. Ba, Gipuzkoan, ba ez dago, lankidetza tradiziorik, unibertsitateak, teknologia guneak, industria, badirudi kontrakoa dela, baina, baina ez dugu hori, hori azken urteotan bultzatzen ari garen zerbait da, ez da? Eta nik uste dut horrek paradigma aldaketa ekarriko digula, eta adibidez, birziklapen kimikoa, plastikoarena, hori ekimen publikoa da, ez da inbeste pribatua, noski teknologia pribatua izango da, baina ekimena publikoa da, sailarena, badakigu, alor horretan sektore oso potentia daukagula, lehiakortasuna, nazioartekotua dagoena baita ere, baina Europatik zergak, tasak eta bar, ba, klaro, ba, 10 urte barru behar bada, industri horiek ez dira existituko, ez? Noski, bai, lankidetzak oso harrera ona izan du, baina esan bezala ekimena publikoa da, ezain beste pribatua. Zer esan nahi dut honekin, ados, bai, errealitateak hor daude, baina hasi gara bideak urratzen, eta uste dut ari garela egonkortzen, ekonomia zirkularrean, beraz, baikorra naiz. Bai, bai, esan dut zuen potentziala izugarria dela, bai, ez da kritika bat, zuk esan dakoarekin ados nago. Eta energiaren gaia, noski, ba, bide hori, ba, epe luzera ikusi behar dagoa, edo epe ertain luzera, eraldatzearen bideari ekin diogu, bai, baina, bueno, ba, oraindik astapenetan gaude, hori uka ezina da, hor, bueno, ba, gauzak azkarrago egin behar ditugu, eta, bueno, ba, ikusten dut hor, Zumarragako alkatea daukagula, eta noski, ba, bost erainkin, edo bost teiatu jarri dituzte eskura, ez da, ba, komunitate horiek aurrera ateratzeko, ba, uste dut horrek ja kolorea ematen duela, ez da, hau da, denak apuntatzen badira, ba, hor, bueno, populazioan 125 ari gara, ez da, bueno, ba, hor ja, tamainu majoa izango litzateke noski bide hori egitear dago, baina ekin diogu eta hori esan nahiko nuke. Hablando de comunidades y cooperativas, ayer... Orain, komunitate zari garela eta kooperatibismoaz, Jesusek aipatu zuen zerbait, eta botan falta ditu alako hurbileko ideiak eta bar, nien dena den Europari begira, eruditzen zitekeen, ez da? Azalduko aldiguzu zer falta motatzen zenuen hor? Bai, beste toki batzuetan, Europan zehar, bultzatzen ari da neurria handian autokonsumoa, adibidez, Bruselan bertan, naiz eta ez dudan uste paradigma bat denik, politika ekologikoena arazo asko daudelako, baina laguntza batzuk egon badaude, zuk zeuk zure plakak, jartzeko eguzki plakak, baina iriaren egitura desberdina da banakako etxe asko daudelako, orduan zuk kudatu dezakezu zure energia plaken bitartez. Beraz, atzo, kooperatibez eta komunitatez itzen genuenean, egia esan, bikaina iruditzen zait ideia, eta iruditzen zait, baita ere, komunikatu beharrekoa batzordea antolatzen ari den urrengo ekimenetan, nola nahi ere, bai, faltan botan dituen horrelako laguntzak, autoprodukzionako laguntzak. Kasu honetan, banako mailan izango litzateke, baina tira, apartamentuen eraikinetan eregin zitekeen egia da teilatua noski txikia izango litzatekeela bertan bizi diren guztientzat. Naiz eta gastu komunei aurregin dakieken, baina ez da berez eguneko autokontsumoa. Baina tira, egon daiteke potentziala ez dakit zer daukazuen, beraz, baliteke gauza batzuk hemen aurkeztu izana, baina hortxe egongo dira.
Mientras llega el micrófono, muy brevemente, no, simplemente apuntar. Fonoa iristen de bitartean, gauza bat aipatu nahi nuke, hor daukagu energia aurreztu eta dibertsifikatzeko institutua, ba, aipatuko nuke, bai Next Generation funtsak direla eta hildoetako bat, hain zuzen era autokontsumoa sustatzea da. Etxe partikularretan, familia bakarreko etxeetan, eta energia komunitateetan ere bai. Hori da hildo garrantzitsu bat, eta lanean ari gara administrazio guztietan. Bai, egunon, lehenik eta behin, Juantxo Sabadie naiz, kooperatiba baten presidente. 600 pertsona dabiltza lanean, hemen Donostian, eta ora gabiltza, eta itzendari gara Espainiako estatuan, hemen bera bera auzoan, kanpoaldean, ur beroa produzitzen dugu. Trantsizio ekologikoari buruzko kongresu hau oso aukera ona izan da diputazioarekin harremanetan egoteko, bai Jose Ignaziorekin, bai Monikarekin, zeren ateak zabaldu egin dizkigute erabat kolaboratzeko eta hortan jarraituko dugu. Duela 32 urte, juten zinenean bera auzoan etxe bat erostera. Deigarria zen, zeren eraikuntza enpresak erakusten zizun enpresa, baina esaten zenun, baina nondago galdara zeren, berogailuak egon badaude, eta segituan esaten zuten eraikin hori ikusten duzuna, zentral termiko bat da, eta horrek dena elikatzen du, hori harrigarria zen garai horretan. Alegia, horrekin esan nahi dut, eta transmititu nahi dut, beraz, definizio falta bat dagoela. Esan dezagun Europako erkidego ekonomikotik, edo idaetik, ebetik, ez dago definizioa. Non zauden, gauza bat edo bestea esaten dizute komunitate energetikoa zea, beste batzuk kooperatiba energetikoa, beraz, esan bezala definizio falta bat dago, argia eta jasaten ari gara. Aldundiarekin eta berekin harremana badugu, baina horretan gabiltza. Eta nire ustez, horrelako komunitate energetikoak sustatzera baldin bagoaz, hemen eduki badugu guk egoera guztiak pasatu ditugu produkzioan, gasoliotik gasera pasa ginen, gero kogenerazioa pasa ginen, badugu megabateko motor bat, elektrizitatea sortu egiten dugu, saldu egiten diogu Iberdrolari, sarearen bidez, eta aztertzen ari gara autokontsumoa nola bideratu, plaka fotovoltaikoak jartzeko aukera, eta horrez gain sortzen dugun elektrizitatea nola bideratu. Zentzu hortan, lehenbiziko lerroan gaudegu. Eta entzuten ari naiz, komunitatez ari zaretela, baina nahi nuke definizio handiagoa norazoa zen, erabatera edo bestera tratatzen zaituztelako. Eta badakit diputazioaren atea zabal-zabalik daukadala, eta aipatu egin nahi nuen besterik gabe. Bukatu egin behar dugu berehala. Atzo garrantzia eman zenioten komunikazio faltari edo komunikazio txarrari. Ez dakigulako saltzen oso gipuzkoarrak garela, gauza harrigarriak eta interesgarriak egiten ari garela, baina ez ari omen garelako transmititzen, esan zenuten. Ez dugu hori lortzen, baina bota lasai. Normalean administrazioak gaizki saltzen dugu gure burua ez dutalako ikasbiderik eman zeren gauza bera pasatzen zaigu, zaila delako. Zaila da, azaltzea zer egiten ari garen ondo, eta hainbat gai daude hor, tartean, hor gabiltza funtzionariok edo zerbitzari publikook, hor gaude gureko bazuloan, lan eta lan, eta aztu egiten zaigu arreta jartzea transmititzeko lanean, nahiz eta oinarrizkoa izan, eta gabezia handia da, hori komunikazioa lantzea eta komunikazio taldeekin lan egitea. Esan bezala ez daukate aholkurik, ez garelako horren ere duain zuzen ere. Giroa nahiko zaila da gauzak ondo egiten direnerako, hau da, albiste honak ez dira albiste izaten. Hori errealitate bat da, zalantzarik gabe. Baina ondo ikusten da, ondo ulertzen da,
adibidez, hemen, ondo bizi dela Euskadin, eta hainbat gai gainditu ondoren, gainditu direlako, ba, orain dena ondo doa. Baina multzoa da osorik begiratzen zaio, ba, enplegu tasari, adibidez, interesgarriak direlako, enplegua egonkortasuna delako, diru sarrerak ere bai, ongizatea orokorrean. Hau da, hori guztia ikusita, nahi edo ez, egiten ari garen hori guztia, horren baitan dago, multzoan begiratzen zaiolako. Hildo hori arrakastarena da. Eta badira bestelako batzuk zehatzagoak, adibidez ekobidrioko sari bat emazizueten, baina egunkariaren iskintxo batean agertu zen. Normala da, zeren badira kontu batzuk, ba, hondakinekin lotuta, eta ja, honezkero albistez direnak, orduan ba, nire aholkua zera da, bilatzea ba, berezitasunak azkenean. Komunitate eta kooperatiben gai hau, behar bada, afera garrantzitsua izan daiteke zentzu horretan, zeren orain argiaren prezioa hor dago, azaletan agertzen da, albistegietan agertzen da, lehenbizikoz, eta beraz, atzoko proposamenak, 2.000-3.000 eurokoak instalazioetan, ba, garrantzitsua da, etxeetan ala izateko. Beraz, horrelakoak une egokian azaltzen badira, ba, bai, baina ikusi behar da nola agertu, agertzeko hain zuzen ere une proposenean. Horrek esan nahi du, komunikazioko jendeak adi egon behar duela egunean eta lana ondo egitea. Baita, eztabaidaren bat bilatzea ere. Zeren, eztabaidarik ez badago, albisterik ere ez dago, hori da nire aholkua. Hala ere, garrantzitsuena aurrera jarraitzea da, eta herritarrek hori ikustea eta konpromisoa sentitzea. Han ere, herrian esaten den bezala, ni Nafarra naiz, halakoetan zerbait ona bada, ongi saltzen da azkenean. Bai, beste zerbait esan nahiko nukenik. Ni neu bisitari eta gonbidatua naiz, eta kalera joaten naiz beti, jendarekin hitz egin, autobus geltokietan, taksilarietan, eta galderak egiten dizkiet. Etorkizuna eraikizi buruz galdetu diet, eta proposamen interesgarriak aurkitu ditut. Beti ez dute jasangarritasuna eta aberastasuna aipatzen, ez da klimaldaketa ere, eta orduan badagor zertan lan egin. Horrez gain aukera ere masiboa da, eta iruditzen zait hurrengo urtean sortuko dela, zeren Europa horizontearen helmugan hor badago zeregin. Bagara lidergo eta hirietan badago deialdi bat, hain zuzen ere eskualdetan aurkez daitezen eremu garrantzitsu gisa edo horrelakoak esperimentazioa lortuko duten eremu gisa. Batez ere egokitze energetikoa azari garenean eta deskarbonizazioan. Orduan, egon badago aukera bat mapan agertzeko eta azken finean ondo dago gauzak isilean lortzea, baina gero aurrera pausoak erakutsi behar dira beste toki batzuetan kopiatu ahal izateko. Eta erronka hauek hemengoak toki guztietan daude, ekonomia zirkularra bera ere hortxe dago. Horretara jotzen baitugu dena konpontzeko, baina hondakin ez bakarrik hitz egiten dugunean, ez diseinuaren birkonzeptualizazioaz eta energiari dagokionez, ba, azpiegiturak goitik bera aldatu beharko genituzke, konfigurazioa aldatu behar da. Eta pentsatzen dugunean etxeak eta nola aldatu, ba bestelakoak ere ikusi behar ditugu, azpiegitura digitala hor dago, baita hezkuntzan ere, bide horretan gaudelako nola mugitzen garen edo etxeetan nola funtzionatzen dugu. Zeren gaitasunak eta borondate politikoa ikusten baditugu, ba Gipuzkoak izan dezake bere aukera, horrelako eraldaketa justuaren erdian jartzeko, batez ere deialdi globalaren zentzuan. Eta amaitzeko, Glasgowko kopa eta gero, berrikuntza globalaren habaz itzen genuen, orduan sortu zelako
Eta zera lortu nahi da, nazioetako eragileek lan egitea, eraldaketa bideratzeko. Horrek esan nahi du, badagoela misio bat eta aldaketa sistematikoko behar bat. Eta lankidetza erradikala behar da horretan. Ekimena oraintxe bertan sortzen ari da, eta beste aukera bat da, hemen gertatzen ari denaz hitz egiteko. Deziaiz. Donostiako zinemaldiaren kasuan, hor daukagu alfombra gorri hori, eta nola dago egina, ez? Alfombra birziklatuaz, eta baina hori ez den inun esan, behar bada horren ordez, alfombra berdea jarri izan bazen dute, pertsona guztiek hitz egingo lukete horretaz. Inpaktua sortu behar da. Sintiéndolo mucho. Asko sentitzen dut, baina moztu egin behar dugu, eta argazki bat ateratzeko gonbidatzen zaituztet, igo zaitezten. Beraz, amaitutzat emango dugu, hitzaldi hau, mesedez, pixkanaka ateratzen joateko eta kuba hundira juteko. Plenariarekin jarraitzeko, zeren 7 minutu barru hasiko da bilkura. Eskerrik asko.